eredu garbiak egin izan dutela bere bizitzan. Horrek ez du esan nahi, ez da dena ongi egin dutenik, ez da egin duten guzti ere eredu garbiak egiten, baizik eta zerbait berezia egin dutelako. Eta benizak hori denen aurrean, denen ikusgai jarri nahi duelako. Eta hirugarren ezaugarria, esango dute saltuak direla, bitartekariak. Gure eta jakinduaren arteko bitartekariak ditu saltuak. Gure alde egiten dutenak. Horregatik, herri guztietan, parrokia guztietan, eta baita ere auzietan eta hirinetan beti aukeratu izan da santuren bat, edo abaginen advokazioen bat zaintzeko, babesa eskatzeko, zeruko laguntza eskatzeko, ez santuaren zuzenean, baizik eta jatorkoari santu horren bitartez. Eta lehen nintzaren aukeratu zuten santifikazio hemengo zaindari izateko. Horregatik, aurtekoan ere, naiz eta oso egoera bereziak, pandemian egoera horretan, eta naiz eta festak ez egin, baina guk errekurtzen dugu santifikazioa esan dute, sekula baino gehiago bere babesa ekar bezainera. Egia da santuen babesa ez dela bakarra materiala, batez ere eskatzen dugu babes espirituala, fedea, bakea, justizia, maitasuna, horiek denak gugan babes izaten, baina baita ere ohitura izango da babes materiala eskatzea. Zenbat tokitan, historikoki eskatu izan zaio santu konkretu bati laguntza, epidemien bat, edo zailtasun bereziren bat tokatu izan denean. Eta, esan dut bezala, ez santuak izuzenean, baizik eta jatorkoak santu konkretu baten bitartez. Eta gaurkoan eskatzen dugu santu hori zaindu bezala behintzat. Zaindu bezala, Jesukristoren fedean, bakean, maitasunean, justizian, eta baita ere osasunean. Euskararen lortu eta bereziki santifikazioaren beste eskuetan. Berak jatorkoarengatik lortu zaigun babes berezioi gure aurrekoek berak aukeratu zuten. Eta bukatu aurretik, bi esaten dituen santifikazioaren inguruan. Egia da aspaldiko santua dugula. Bigarren eta hirugarren mende tarteetan bizitutakoa, erromatarra eta hain aspaldikoa izanez, ez dago, modernoa izan bezala, izango dituzue, turistio bat, idatzio bat bere inguruan, baina santifikazioaren inguruan horretan gutxi ez ditugu. Baina, aipatzen dutela da, santifikazio erromatarra izan dutela. Eta gainera, erromatarra klase altu xamarrakoa, pertsona importanteak eraretan, zuen soziala ez ziren, baita juridikoki ere. Alde batetik, erromatar hiritartasuna ziudadania ukatzen zutenak, bestetik patrizioak eta plebeioak eta nola ez esklatuak beti bajunak. Eta garailetan, batez ere hasierako mendeak eta persekuzioak eta izan duzuen garailetan, kristaudienak izaten ziren klase bajuenakoak. Esklatuaren artean, plebeioen artean, eta oso gutxi izaten ziren patrizioen artean, pertsona aberatsen artean, pertsona importanteen artean. Baina, badaude
guk ere Jesusek eskatu bezala beti izan da bihotz baketsua, bihotz garrantzitsua, adiskidetzeako prest egoko den bihotz bat. Guzti horietan lagundu bezain da sakrifikazio zerudik.
inolako tentaldirik ez baitzuen gura. Kristoren gorputzaren batasunetik aldendu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Horregatik guk ere hiru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz batean kantari.
Gogoan izan da Martizeko txarpenean landiren gure sendiak. Juan Rosado, Roberto Sokolza, Margarita Beratxe, Santi Musa, Astiroz Sendiko Lotuak, Jose eta Jesus Manu Aramuru, Jose, Maria eta Juan Fernando, Juan eta Dominika, Ignacio Jose Sestorai eta horietako guztiak alizazutanak zero errekaren. Errokizak ezin arrako guztiok bereziko bizitza irantxidezan. Horrekoaren labanarian gaitxoarekin bere zenar Jose Sartzen eta Rosso Santuekin. Santi guztiok bere zeindariarekin eta bezan guztietan zure deskude izan Santuek arekin batean gorertzen ezan. Jesucristo zure zendearen bekatu. Una hemen, jakin, horrekin, dotxaurra munduko, ikatuak entzun duena zorio,